Saio hau hasi baino lehen, esan behar dizuet, pentsatzen ari nintzen ze esan sarrera honetan. Horrelako komentario editorial bat egiten dugu noiz behinka tarte honetan, eta pentsatzen ari nuen ze esan dezakegu hasiera honetan gertatu direnei buruz, edo komentatu dugun berri bati buruz, edo zerbait. Eta hemen aurrean daukadan Borja Arbosa laguna esan dit. Ez esan ezer. Ordun ez dugu ezer esango. Ez, broma da, zerbait esango dugu. Aprobetxatuko dut, ez dakidala zer esan pizkat freskatzeko entzule berri bat orain momentu honetan bere irratian edo bere podcast jasotzailean topatu badu saio hau. Pentsatuko du, zer da hau, zer da sarean zehar, euskeraz dela argi dago, baino askotan ez dugu oso argi manaiatzen ze kontatzen dugun. Ba, normalen teknologiari buruz hitz egiten dugu hemen. Teknologiari buruz, basikoki, gure bizitzetan alako implikazio bat izan daitekeen berriei buruz hitz egiten dugu noizbeinka. Ba, adibidez, programa honetan Orange eta Másmóvilen arteko fusio negoziazioi buruz hitz egingo dugu, eta batez ere komentatuko dugu zer gertatuko den bezerekin. Eta beste batzutan ere, berri kuriosoak edo pizkat divertigarriagoak kontatzen ditugu, pizkat deskonektatzeko eta beste gauza batzuei batzuetaz arduratzeko. Beraz, ongetorriak, hau da, sarean zehar. Irratzaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzear.eus webgunera. Ba, esan bezala, berri teknologikoi buruz hitz egiten dugu programa honetan, eta komentatu duen bezala ere aurrean daukat Borja Arbosa. Orduan hasiko gara berrien atala. Borja Arbosa, agurtuz, arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Gaur erronka txiki bat daukagu, denbora erronka txiki bat daukagu, saio hau grabatzen ari dugula beste kasuetan bezala arratsaldeko 6:00, baina kasunetan saioaren lehen emisioa egiten den egunean, hau da, gure lehen emisioa da beti Euskal Digitalen egiten dena igandean gaueko 10:00, eta gaur da igandean arratsaldeko 6:00. Orduan lau ordu dituzu gertatzen den ezer konpontzeko. Bai, egia da, normalean saioa egiten dugula grabaketa astelenean, asteartean, asteazkenean. Jarraitzen badiguzu Twitchen adibidez, gure emisioak zuzenean, grabaketak egiten ditugu zuzenean, eta normalean egun hoietan egiten da. Baina bueno, bizitza dela eta gure bizitza batez ere, eta nola antolatu dugun programa honen grabazioa. Baina ez kezkatu, izango dugu nahiko denbora zuen podcastean edo irratsaioa justu denboran entzuteko. Bai, behin baino gehiagotan hau gertatzen bada, ni dimisio aurkeztu dut eta jazta. Baina, gogoratzen duzu, Inigo, zenean egiten genuenean programa hau. Hau da, ni gogoratzen dut, hiruzpalau momentu zuzenean egiten genuela programa. Bai, gaur bezala gertatu zela, azkenean gure agendak ez zutela bat egiten, eta saio bat baino gehiago, 300 eta piko programa hauetan,
bat baino gehiago zuzenean izan da, igandean gaueko 10:00. Bai, ni gogoratzen dut bat gainera konkretuki ja Araba enkunterrean egin genuela, bai. Baita saio bereziak Sabinorekin gainera. Bai, saio bereziak ekitaldi batzutan ere zuzenean izan dira eta lehenengo Araba enkunterrean egon zen elkarrizketa hori Sabino San Vicenterekin, enkunterren antolatzaile nagusiarekin eta ni gogoratzen dut irudi hori zela hiru aitonen arteko elkarrizketa iaia estampa irudia zen uste dut eskerren zegoela Borja erdian Sabino eta eskuinan ni irurak manta batekin peli manta elkarrizketa jarri genion. Peli manta formatuan, bai? Izena elkarrizketa horri. Eta bueno, bai, elkarrizketa genuen horrela, Iradier Arena horretan airea leku guztietatik sartzen zelako eta bendua zelako. Eta kalefakzioa zegoen, baina goitik zetorren kalefakzio bat horrela irradiantea goiko partea berotzen zuela, baina biru sentimetro burutik esen geisten. Esen geisten, orduan. Zerako irudia izan zen hori, bai. Bueno, nostalgia pixka bat alde batera utzita egia da, esan behar dugu, hau teknologia programa dela, euskeraz egiten dela, lehenengo gauza, lehenengo requisito hau entzuteko, edo gutxienez, ulertzeko, entzuteko ez, baina, ulertzeko, euskeraz berba egiten dugula. Euskeraz jakitea. Normalien. Esango duzu, zure euskainolean, benetan. Pixka bat ulertzeko. Izan daiteke baita ere zu euskera hitz egitea eta ni ez ulertzea. Bale, hori izan daiteke baita. Bai, bueno, euskeraz egiten dugu eta teknologiari buruz hitz egiten dugu. Eta normalean berriak komentatzen ditugu, beraz berriak bilatzera joango gara. Eta bilaketa hori, behintzat lehenengo kasurako ez da saia izan, astearen hasieran esnatu ginerako izenburu honekin gainera oso deigarria dena, baina bueno, momentuz egia bilakatzeko ba ikusiko dugu zer gertatzen den bidean. Orange eta Másmóvil bat egiteko negoziazioan sartu dira Espainian. Hori da, bi kompainia hauek nahiko potoloak Espainiako merkatuan, ez ni ustez lehenengo top 5 batean, guztiok jarri aldugu. Zer? Itxaron. Esan du, Orange eta Másmóvil zenuke jarriko Espainiako top 5 kompainien artean. Itxe egiten nahi dugu, telekomunikazioen edo telekoek, bai, telekoenpresak. Bai, telekoenpresen artean top 5 egingo duzula. Vale, nenengoan Movistar. Bai. Bigarrenean Vodafone. Bai. Irunagarrenean Orange. Orange. Laugarrenean Másmóvil. Eta ya, bosgarren ez duzu bilatu behar. Top bostetik lau jarri ditu. Bueno, vale, top bostean pixka bat zenbaki potoloekin. A ber, egia da beste kompainia daudela. Ez dugu bosgarren kompainia bat aurkituko agian, baina ziurrenik, bai, Digi azken urtetan nahiko inbertsan diak egiten ari ditu, orduan, ziurrenik bosgarren operagailu bat jarri behar badugu hor, Digi izan leike. Beste batzuk daude ere, baina operagailu mugikor virtualak dira, Digi bere sare propioa jartzen ari du leku batzutan, orduan, bosgarrena badago. Eta esan behar da, Másmóvil azken urteetan kompetentzia jan egin duela. Erosi, bueno. Joigoren kasua izan zen, ez? Joigoren kasua izan zen. Eta Euskaltelena. Pepefonen kasua izan zen, Euskaltelen kasua ere. Bueno, Euskaltel taldea, ja, haiek bere taldea egin zutelako salmenta edo erdi salmenta hori prestatzeko, orduan Másmóvil bere aldetik konglomeratu guzti hori osatzen du,
Eta bestetik, Orange, ba, bueno, duela urte asko ja, teleko nahiko potentea dena. Ba, bi kompainia hauek iragarri dute, negoziazio aldi esklusiboa hasi dutela Espainian dituzten negozioak kombinatzeko. Era berean egiaztatu dute, lortutako erakundeak nola deituko den jakinarazi ez bada ere, bi enpresak euneko, berrogeita hamarrean, kontrolatuko dutela, joint venture, ingelesez esaten dena, tradukzioa egiten dugu dela batera proiektu bat, bai. Baten forma izango lukela, oda, biak sartuko dute, beren euneko berrogeita marra, egiteko enpresa edo proiektu mota espezial bat. Hau da, ez du bata bestea jango edo bata bestearen antolamenduan sartuko, baizik eta biak jarriko dute beren azpiegitura eta kapital guztia hemen Espainian enpresa berri bat sortzeko. Bai, suposatzen da, ba, planteamentua dela hori, bat egingo dutela, haien rekurtsoak partekatzeko, baina antolaketa, bakoitzaren antolaketan ez direla sartuko. Claro, fusioa edo erdifusioa buruz hitz egiten dugunean, lehenengo ideia da, ba, bueno, hauek bi enpresa bat sortuko dutela, hain kapital guztia sartuko dutela, eta listo, ba, dirudienez, hau ez dela kasua izango. Ez. Aurretik, esan behar da, lan asko geratzen dela, negoziazio asko, eta batez ere baita ere, leiaren arautzaileen borondate handia eragiketa onartzeko, hau da, momentu batean hemen agertu beharko da, merkatu eta leiaren batzorde nazionala ikusi on bat emoteko proiektu eta prozesu guzti honetara. Osatu ondoren, sortuko den enpresako langileen etorkizuna baita ere ikusteko unea iritziko da, CEOa norena izango den, mobil eta enpresak izango duen baita ere ahalmena, zein marka irango duten, zein izango den izena, ba hori 2022ko bigarren hiruilekotik aurrera jorratuko diren hainbat gai izango dira. Guztia 2023ko bigarren hiruilerako, markatu, amaituta egon beharko da. Datu batzuk bilatzen ari ditut eta grafiko batzuk erakusteko gutxi gora bera nola geratzen den bueno, orokorrean egoera erakutsuko dizuet ere bideoan albadut bideoan hau jarri basikoki jakiteko zein den gaur egungo egoera edo nola geratuko zen merkatua fusioaren ostean, ba, basikoki, hau da, gaur egungo datuekin, ba, daukagun datuak, eta horrelako simulazioa, Movistar lehena da, uneko, merkatuaren uneko 28-arekin, eta ia 16 milioi linea, Orange 12 milioi eta pizka bat dago dauka, eta Vodafone ere, Másmóvil 11 milioi, Maika, koma irun milioi linea dituela. Eta beste guztiak operadore mugikor virtual guztiak batera bosko ma sei abakarrik daukate. Claro, operagai mugikor virtual potenteak potente asko, Másmóvilen bai. Bateratuta bukatu dira, adibidez, ba, Yoigo edo Pepefon, aipatu... Ai, hortik geratzen da, Digi aipatu duzuela, edo Finetwork, Digi, azken Finetwork, urtean artera den bai. Operagailu Espainiarra. Bai, hori da, mugikorrei buruz, nola izango litzateke egoera. Gero, beste kontua da, aipatu duzun bezala Borja, marken kontua eta hemen ikusi dezakegu grafikotxo bat ez dira gutxi ikusiz, ba bueno, ze marka dauzkagun gogoratzen baduzu kontatu genuen orain dela programa batzuk planteatzen ari zirela Másmóvil taldeak zenbat marka zutxitu edo kendu eta zein beste guztiak potentziatu zelekuetan. Claro, Orange ere bere mosketa egin du arlo horretan Republika Móvil ezabatu duelako eta Amena baita, Amenako bezeroak ja legalki Orantxeko bezeroak ziren, baina Republika Móvil enpresenak hor zegoen aparte eta Simion bateratu dituzte. Orduan, irudi honetan ikusten ditugun marken artean bakarrik hiru dira Orantxekoak, Orantx, Jastel eta Simio, eta beste guztiak
ojo al dato, más móvil taldekoak dira. Euskaltel taldekoak Telecable, Euskaltel eta Virgin Telco. Uh-huh. Eta más móvilekoak, más móvil hemen gure atzean dagoena. Joigo, Pepefon, baina baita ere, Yamaha, Levara, Laika Mobile eta Cable Mobile, adibidez, eta guk. Claro, ordun, ze egingo dute joint venture honetan? Bere negozio guztia bateratu joint venture hori osatuz, edo marka barriak egingo dute joint venture hori elikatzeko, suposatzen dugu, marken portfolio honetatik hautatuko dituztela 6-7 eta beste guztiak. Galdera da, telekoren merkatuan zertarako behar dituzu eta zenbat marka? Zenbat hori... marka zertarako, hau da, gauza territorial bat ez bada, hau da, nik ulertzen dute Euskaltel edo R edo Telecable izateaz, eta marka horiek ez justu leku konkretu batean, Espainiako leku konkretu batean, bera arrakasta daukate, claro. Baina bestetik beste marka bat nazionala badaukazu, izan behar da, marka bat premium edo motatako orokorra izatea, bai. Eta beste bat low cost, eta besterako zergatik. Claro, adibidez, Orange hiru marka mantendu ditu, uh-huh. Bata premium marka izan leikela Orange, bera, uh-huh. Bestea low cost Jazztel, eta Simio agian pizkat bideratutagoa dago teknologian adituagoak diren pertsonentzat, ba, agian. Pizka bat Pepefon bezala bere momentuan, ba, bere lekua bilatu zuela, teknologiaren adituen artean, izan leike, simio. Claro, beste guztiak, hemen, bere momentuan más móvil, erosi zuen Yamaha, Levara eta Laika Mobile, oso merkeak zirelako, bai. Eta, bueno, guztiak egiten dituzte egiten dute dirua, Yamaha, ba bueno, se reputazio dauka marka hori, Levara, ba Berdin eta Leica Mobile. Leica Mobile gainera ez da más mobileko marka bat, baizik eta lizentziarekin erabiltzen duten marka bat da. Ordun, Leica Mobile dirudienez desagertzear dago. Beste herrialdetan irudi berria jarri diotelako eta Espainian ez, orduan suposatzen da Laika Mobile desagertzear dagoela. Yamaha eta Levara suposatzen ziren bi low cost zirela, uh-huh. Bi low cost behar ditu zutalde batean, ba ziurrenik ez, Cable Mobile horbean dagoena suposatzen zen ez dut ez ezagutzen ere enpresentzat bideratuta zegoen marka bat zela, ez da oso ezaguna, ziurrenik hau ezabatu dezakegu lasai, eta Euskaltel hobeto esan da, más móvil Euskaltel erosi zuenean ja esan genuen, guk eta ba. Euskaltel mantentzea zentzurik dauka ez dut uste. Hor dago erabaki bat, baita ere denbora pasatzen denean merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak beste erabaki bat hartu beharko du. Eta azkenean beste erabaki bat hartuko beharko duena berri honekin izango da Vodafone. Bere etorkizuna ikusi beharko du zein izango den. Operadore gorriak ez zuen eskutatu finkatze prozesu batean parte hartzeko borondatea zeukala. Eta horren txedo más mobilekin lotu zuen dain bat estenatokitan, baina alere gauetiko izera ba, konposatuta eta mutil lagunik gabe geratzen da. Orduan, bai. Gainera baita ere zebende kartela hor lepoan zintzilik eramaten jarraitzen du. Beraz beren etorkizuna ba zalantzazkoa da. Claro. Vodafone merkatuko 3. postuan geratuko da hor zifra hoiek jarri dugunak ikusten eta Orange, más móvil eta Telefonikatik geratuko da oso urrun. Hau da, bi talde hoiek zuk ikusi duzun bezala €170 hartuko dute Orange
más móvil izango ditu, hogeita, mugikorrean hogeita lau milioi linea, telefonika ditu ia hogei milioi linea, Vodafone geratuko da amairurekin. Bai, hori da. Orduan, nahiko linea gutxi dira mugikorraren merkatuan. Eta ze aukera dauka bere sistema loditzeko edo handitzeko, ba, esan dugun bezala, digi erosten saiatu, Finetwork erosten saiatu? Finetwork errazagoa izango litzateke, batez ere Finetwork ez duelako... Bere linea erabiltzen du, ez da? Bere linea erabiltzen du eta gainera ez du sare askorik jarri, hau da, kable fizikoki askorik jarri, orduan ez dute bi azpiegitura mantendu behar, eta bar. Bueno, Vodafone berez azpiegitura asko dauka bere barruan, baina hori beste kontu bat da. Baina gea da, haien sarea erabiltzen dutenez, ba, integrazio hori errazagoa izango izan daitekela. Digi berez, Digi ez dauka bezero askorik. Ez da konpainia oso potente, inbertsua egiten ari dute, eziketa hori barkatu, aziketa hori izateko, bai, edatzeko, eta... baina momentuz ez dira oso konpainia potentea, orduan ze gertatuko da horrekin, claro, Vodafone ere azpegitura hitz egiten ari dut orain, pertsonari buruz, hau da, jende asko dauka enpresaren barruan eta bulegoak eta bar dauzka, duela 20 urte egiten zen negozioari negozioa hornitzeko, eta duela 20 urte egiten den negozioa eta gaurkoa ez da berdina. Orduan industria sektorearen dauketa horretan pixka bat elefante zaharra geratu da, claro. Vodafone telefonika bezala. Eta uste dut horregatik bilatzen ari dute erosketa bat linea gehiago izateko eta bezero gehiago izateko eta justifikatzeko pixka bat daukaten azpiegitura bere bezeroko purekin bat datorrela. Baina kasu honetan, ba, ez badute bat egiten Másmóvil taldearekin, ba hori, geratuko dira nahiko bakarrik, eta inbertsorekin esan ez, bueno, eta gura izak noiz. Bai, beste aukera bat, ba, fondo batera jutea, kasualitatez uste dut Másmóvil baita ere fondo edo Bizpahiru fondotan dagoela hor bere euskarria hartuta. Bizpahiru edo geita zei, ikusten baduzu zein den Másmóvil... Iru konkretuki, Másmóvil taldeak iru fondo dauzka. Azkenean Másmóvilen jabeak iru fondo dira, baina gainera haien jabeak fondo gehiago dira, orduan, bueno, en fin, hori beste kontua izan leike. Dena den, ba, bueno, 2023-urako nahiko epe luzea eman diote, nahiko epe luzea eman dute haien artean, negoziazio esklusibo horretarako. Ez da izango gauza erraza. Ez da izango gauza erraza. Horrelako montaje bat egitea, ustez urte bat emotea gauza nahiko normala da. Bai, ikusiko dugu ere urte hori bukatzen denean, ze erabaki duten eta integrazio hori azkenean erabaki badute, ze gertatzen den. Adibidez, Euskaltel taldearekin gutxi gora bera, ezin dute ezer egin, Másmóvil konpromisoak dauzkala horrela da, bai? Bere partetik Euskaltelekin bost urtez gauzak dauzden bezala mantentzeko. Zenba geratzen dira? Zenba pasatu dira jadanik? Lau urte geratzen dira, urte bat baino gutxiago pasatu delako. Orduan, urrengo lau urtetan ez ditugu aldaketarik ikusiko. Ni suposatzen dut gertuago geratzen dena Euskadiko merkatuaren txat izango dela guk markaren desagarpena eta guk bezeroen integrazioa Euskaltelen horrela, zuzenean.
Geratu gara musikari gabe. Eta hemen geratu gara. Ba, bueno, ziurrenik hori gertatuko da. Hori gertatuko da urrengo hilabetetan. Kontatuko dugu, hauek bi, interesadokaterako haien negoziazioa publikoa edo erdi publikoa izateko, baitere gustatzen zaielako, ba, mugitzen direla ikustea. Batez ere, haien inbertsoren txat. Orduan, haiek kontatuko dute, eta gu ere hemen kontatuko dugu. Martxoan sartu gara eta normalean martxoan ekitaldi teknologiko buruz hitz egitea Mobile World Congressaren berriei buruz hitz egitea da. Azken bi urtetan ez da horrela izan, 2020an bertan bera utzi zutelako ekitaldia. Gainera, kuriositate bat kontatuko dizut. Esan dezakedana, zeren gaur, grabatzen ari garen programa, gutxienez, Euskadi Digitalen emirituko da lehena. Bai. Martxoaren amairua, justu, bi urte betetzen dira, alarma estatua, justu, deklaratu. Iragarri zen, bai? Zenetik. Eta Mobile World Congressa, esan dezake, hemen lehenik irakurri zenuen. Bai. Barre asko egiten genuen esan. Mobile World Congressekoek se esaten dute alarmista. Ekitaldia bertan bera utziko dutela. Pun, pandemia mundiala. Ba bueno, bi urte pasata, ba ekitaldia berriz egin dute, kasu honetan, ba bueno, fisikoki haien betiko formatuan, kakotxen artean. Ella, ekitaldi presentzialak ez dira betiko formatuan, ze gauza, pandemia baino lehen gauza asko egiten ziren online, baino egia da gauza asko bi formatuetan egingo direla, bai. Presentzialki eta online. Normaltasunera bueltatzen gara pizkanaka, baina ez da izango nire ustez. Ez da aurreko normaltasuna. Normaltasun berria. Momentuz Mobile World Congressaren normaltasuna, 60.000 ikusle izatea da, eta hori ez da asko alderatzen badugu, beren zenbaki normaleekin pandemiaren atzean, zera 40.000 edo aurretik barkatu 40.000 edo eta ba horrelako ekitaldiak beti ekartzen zigun hainbat berri, marka importanteak hor sartzen dira, batez ere mugikorrak ziren, eta horrela deitzen da ekitaldia, bai. Mobile World Congress, eta kasu honetan ba bai komentatu dezakegu hainbat mugikor aurkeztu direla, baina ez du atentzio gehiegirik eman. Hau da, mugikor adibidez Poco, Xiaomiren marka batzuk aurkeztu dira, Honor beste marka bat aprobetsatu du ekitaldi hau beren Huawei marka dela. Baita ere, tablet batzuk aurkeztu dituena, TCL beste marka bat baita ere beren mugikorrak, bost mugikor eta hiru tablet aurkeztu ditu, Lenovo baita ere guztiok edo gehiengok ezagutzen dugun marka bat aurkeztu du tablet bat, Nokia oraindik existitzen den marka bat aurkeztu ditu baita ere hiru mugikor nahiko simpleak, ez dira oso garestiak, ZTE baita ere ezaguna edo pizka bat ezaguna den marka aprobetsatu du lau mugikor aurkezteko, eta pizka bat hor bukatu dezakegu zen, eta 20 mugikor eta tablet interesgarriak hoiek alde batera utzita, batez ere bereziki ordenagailuak aurkeztu dira, ordenagailu eramangarriak ustekabeko protagonistak izan dira, smartphone, erloju, adimendua, realitateari gutuko betaurrekoak edo ari gabeko entzungailuak, ba harreta egon ohi den aro batean. Esan, ja ez diogu beste ikusi hauek. Esan behar dizut, azken 5 urteetan ez dela mugikorren merkatua hainbeste aldatua. Hau da, esan duzu Poco dela Xiaomiren bigarren marka. Bai. Honor Huaweiren bigarren marka da.
TCL bere garaian Thomson zen marka, Lenovo izan zen enpresa bat IBMren portatil negozioa, bueno, ordenagailuen negozioa erosi zuena, Nokia duela hogeita bost urte merkatu bat dauela. Bai, eske, eta... Nokia behitu, aurkeztu ditu, esan dudan bezala, hiru mugikor, ez Europan saltzeko, baizik eta merkatu emergenteetan, hau da, garestiena 120 eurotan dago. Claro. Behituz, nondik doazte. Eta, ja. Azken urtetan, Nokia egiten dituen mugikorrak, batez ere saltzen dira Indian eta Txinan. Android Go jartzen diote eta aurrera. Bai. Eta bueno, ZTE, ba bueno, ZTE gogoratzen dut, joigo Espainian agertu zenean, hasi zen garai horretan 3G modem hoien garai txiki bat, ezela asko izan, baina bueno, izan zen. Eta momentu horretan Espainian agertu ziren bi marka, izan ziren Huawei eta ZTE. Eta handik bost urtera agertu da Xiaomi, eta jazta. Horrela da, horrela da. Mugikorren merkatua ez da asko aldatu, eta gainera, ba bueno, hauek arkoestu dituzten mugikorrak, orokorrean ez dira bereziki iraultzaileak, agian ikusi dezakegu, presio mail batzutan ja 5G sartzen ari dutela, baina horretaz aparte, gainera, gaur egun ezin dituzte sekulako presioak egin arazo asko dauzkagulako ba bueno, logistikarekin eta salmenten katearekin eta bar, orduan ezin markek ezin dute esan, bueno, mugikor berri hau 300 eurotan jarriko dugu, eske ezin dute. Osea, ezin eskoa da gaur egun saltzea gama erdiko mugikor bat 300 eurotan. Ba, gauzak garesteagoak direlako. Orduan, ba bueno, horregatik baita ere Mobile World Congress hau nahiko, bueno, gaztelera esaten den bezala descafeinao, ez? Kafeinari gabeko. Kafeinari gabekoa. Izan dugu. Kafea hartu dute, baina ez du esertarako balio. Orduan, ba bueno, eske gainera errelako ekitaldi hauek, hau da, ni ziur nago Apple-en estrategia jarraituz, eta gainera Apple baita ere ekitaldia izan du pasaden aste honetan, Apple-en estrategia jarraituz, etekin gehiago izango izan aldutela, haien aurkezpenak momentu berezietan eta egun berezietan eginda. Bai. Apple gutxi gora bera parekatu da Mobile World Congressarekin urrengo astean egin dutelako, baina bueno, horrelako ekitaldiak presentzia gehiago daukate, marka bakoitza egun beste egun batean egiten duen. Eta zure teoria hartuta eta peli buruz hitz egin baino lehenago konkretuki kontatuko dugu Samsung bere kompetentzia zuzena, adibidez, bai. Mobile World Congressean aurkeztu duen gailu nagusiena izan dela ultraportatil bat. Hau da, Samsung Galaxy Book 2 Pro 360 dela ba hori, ordenagailu bat. Da, mugikorrak aurkeztuko dute Mobile World Congressean, ba, ez, hori egiteko ja daukagu gure ekitaldi propioak. Bueno, eta ekitaldiei buruz hitz egiten, Apple-i buruz hitz egingo dugu, nola ez, Peak Performance, ez peak baizik eta PEEK Performance ekitaldia antolatu dutelako, eta egia esan da, hemen, ez dut mugikor, bueno, bai, mugikor bat aurkeztu dute, baina ez da aurkezpen nagusia izan. Ez, ba, batzuk aurkeztu dira, eta zuk esan duzun bezala, zurrumurruena, ba, hirugarren belaunaldiko iPhone SE izan da, eta bete egin da, Apple-en telefono ekonomiko berriak, A15 5G txipa eta kamera hobetu, bat, ditu, eta ostiral ja honetan erreserbatu. Pasaden ostiraletatik erreserbatu. Izango da, 520 eurotik aurrea, eta baita ere,
ere, martxoaren 18an jarriko da salgai. Eta, ba... iPhone SE hau... SE... Ba... irugarren menadunaldia da, esan... iPhone merkea, deitu zutena. iPhone merkea, baina egia da, gama guztietatik, ba, kamera bakarra daukan mugikorra da, ez du MagSafe, ez du Face ID, mantentzen dute mugikor hau, ba, bueno, mugikor simple eta txiki kakotxan artean, formatuan gainera 4,7 HB-teko pantalla dauka. Hau ni ez uste dut 4,7 direla, ba nire mugikorraren pantailaren tamaina, o sea, gutxi gorabehera. Ez dakit zenbat konkretu. Horrelako pantailak oraindik erosten dira? Bai, bai. Eta gainera esan aldizut, ni mugikor berri bat erosterakoan, claro, mugikor hau, ba, epa. Ai, kamera. Ez da ze ikusten. Hirugarren kameran, a ber. Bai, mugikor hau ez dela bereziki handia. Orduan, uste dut iPhone SE berri hori, tamaina, honen tamaina berria dauka. Eta, bueno, formatu hau saltzen da. Ez da markek promozionatzen duten tamaina, baina gila da. Merkatua daukala. Bere merkatua dauka, bai. Esan deseakagu. Ez da izango flagship bat, esaten duten bezala, punta de lanza, baina bere merkatua oraindik mantentzen du. Eta gainera, aprobetxatu dezakegu, iPhone SE 2020a pizkat merkeagoa dagoela. Hori da. Bigarren eskuan, bereziki, adibidez. Bereziki berria, bai. Ba, hori da azkenean kontu hauen estrategiare. Zer gehiago? Tabletak aurkeztu dituzte, ezta? Bai, iPad Air berriak ez duela diseinua aldatzen, baina M1 txipa eta 5G abiadurak bagira basten dituena. 6 kolorean saltzean gaiz, noski 380 € balioko du, baita ere ostiral honetan erreserbatu ahal izango da, eta martxoaren 18an eskuragarri egongo da. Eta besteak beste, baita ere izan ditugu bestelako gailuak, baita ere bere gloria momentua izan dute Apple TV Plusek, adibidez, Phil berriaga iragarki egin ditu, eta beisbolez betetako ostiralesko gau bat aurkeztu du, eta kolore berriak, baita ere, berdea gustatzen zaizu, Inigo? Berdea, ez. Ba, Inigoren kasua ez bada, eta berdea gustatzen bazaizu, kontuz, iPhone 13 eta iPhone 13 Pro orain oliba tono batean ere eros daitezke. Nahi baduzu, presioa ez daldatzen eta horrelako reservak adibidez iPad Air bat erosi nahi baduzu, ba, oliba tono horrekin, berdea aukeratu ahal izango duzu. Gainera, oliba berdea hori ez da bereziki polita. Bereziki bueno, deigarria. Hori subjetiboa da. Nire ikuspuntutik ez da bereziki polita, baina bueno. Ba, kontatu dugun bezala, ekitadearen izarra, zalantzarik gabe, M1 Ultra txipa izan da, M1 Max, baino indartsuagoa, eta 20 CPU nukleo eta 64 GPU nukleo dituena, munstru hau Intel txipdun Mac Pro lotzagorritzen du, esaten dute. Bai, M1 Ultra, claro, pizkat kontatuz nola doan Apple bere M1 txiparekin, bi bertzio... Nola heldu gara. Bi bertzio aurkeztu zituzten pasaden ekitaldietan, direla M1 Pro eta M1 Max. M1 Max hau ez zuten kontatu, baino beste prozesagailu batekin lotzeko aukera dauka, orduan M1 Ultra, hau dira, basikoki, bi M1 Max lotuta. Orduan, claro, M1 Max honen bikoitza dauka guztian, hau da, RAM bikoitza, prozesagailu bikoitzak, abiadura bikoitza guztian, eta... Eta non sartu dute txip hori? Ba, Mac Studio izeneko ordenagailu berri batean, Apple-ek mundu profesionalara liruratu nahi duena. Spoiler, lotzen du, 2,320 € aurrera saltzea. Baina, Borja, esan behar dizut, benetan... Pena merezi duela? Mac Studio hauek merezi dutela. Ez dagoelako merkatuan, adibidez, 4 edo
sei depende ze bertxo hartzen duzun, merkena, lau Thunderbolt portu dauzkan ordenagailurik potentza honekin. Orduan, eta lau Thunderbolt portu hoietan jarri aldituzu, bost pantalla, de disko gorrak, sarea, nahi duzuna. Orduan, benetan direla ordenagailu oso oso potenteak, eta basikoki hau bideratuta dago bideo edizorako eta bideo lanerako orokorrean. Ba, badakizue, Inigo bezala ordenagailu hau oso aukera ona iruditzen bazaizue, eta 2500 € badaukazute ordaintzeko ordenagailu batean, zeren esan dugu 2300, baina gero seguru erosi behar direla periferikoak edo edo zer hor jartzeko edo sartzeko pantalla, teklatua eta bla bla bla. Orduan jakin zazute, ja erreserban daukazutela, eta martxoaren 18tik aurrera jarriko dela behin betiko salgai. Ba, hori da ekitaldi honen berri potentea. Gainera, ziurtatu dute ja M1 eta haien arkitektura propiora egiten nahi dutuen transizioa bukatzear dagoela, eta bukatzear honekin esan dute bakarrik geratzen zaigu Mac Pro ordenagailua. Eta ze gertatu da 27-beteko iMac ordenagailuarekin? Desagertuko egin dela. Bai, horrela da. Ez dela, ez dugu izango M1 daukan bertsoa ordenagailu honen. Orduan, iMac bat nahi baduzue, izan behar da 24-betekoa, edo bestela, Mac Studio bat erostea, eta bere pantalla propia jartzeko, edo Mac Mini bat erostea, baita. Mac Miniak hor jarraitzen dute, uste dut, M1 chip originalarekin, baina hor jarraitzen dute. Bai, hobetu dituzte baita ere. Hobetu dituzte baita ere zenbait gauzekin, eh? Bai. Ba, bueno, hori izan da Apple eman duena. Ez da asko izan, baina, bueno, ikusten da bide bat jarraitzen ari dutela, eta bide horretan Mac Studio hau gaztelera esaten den bezala kuentagotas, ba, tantaka ematen digute berriak edo bai, haien hiloan jarraitzen dute. Eta uste dut, Borja, hau esan daia geratzen zaiguna komentatzeko saio honetan, nahita ez berri azkarrak izan behar direla. Berri azkarrak sarean zehar. Eta berreskarroiek hasiko ditugu nondik ba? Ba, kit digitalari buruz zer da kit digitalaren barkatu, kit digitalaren laguntzaren lehen deialdia, zer da hau? Gobernua kit digitala laguntzak, diru laguntzak eskatzeko lehen deialdia datorren aste artean martxoan 15ean irekiko du. Eta potentzial dauka red.es jakinarazi duenez, fase hau enpresa batzuentzako, 10 eta 49 enplegatuko enpresei konkretuki zuzenduta dago. Oraingoz ez dago berrinkutzarik neurri honen hartzaile diren beste bi taldeen diru laguntzak eskatzeko epea irekitzeari buruz, hau da, autonomoak edo hiru langile arteko mikroenpresa txikiak batetik, eta baita ere 3 eta 10 langile arteko enpresa baita ere txikiak. Diru laguntza hori eskatzeko, zure kasua bada 10 eta 49 langile bitarteko enpresa txiki eta ertaina zarela, Acelera Pyme enpresaren webunera jo beharko dute lehenik, bertan konpainiaren heldutasun digitala ebaluatzen duen autodiagnostiko test osatu beharko dute, eta izapide hori egin ondoren, interesdunek red.esen egoitza elektronikoan sartu eta eskaera prozesuari ekin beharko diote. Bertan, bere enpresaren digitalizazioa hobetzeko, zer aukera eskatzen dituzten zehaztu beharko dute. Zure enpresa digitalizatu digitalizatzeko diru laguntzak. Vale, gobernuak ematen dituena. Baina konkretuki momentu honetan webunean dauden ia 3000 enpresen irtenbideak soluzioak kontratatzeko bai diren diru laguntzak. Ba, ezin duzu zure kabuz egin. Beti bezala gobernuak gauzak argitaratzen dituenen, ni ez naiz ezertaz enteratu.
Bueno, beste berri bati buruz hitz egiten, Google mandiant erosi du, mandiant zer da hau, bost mila milioi dolarren tukre. Bai, Google cibersekurtasunaren sektoreko bitxi bat erosi du. Hau da, mandiant Solar Windsen hakeoa aurkitu zuen cibersekurtasun enpresa ospetsu bat da. Ospetsua? Bai, zuke zenuen entzun inoiz, baina ospetsua da. Vale. Eta Googleek erosi du bost mila laureun milioi dolarren truke. Oso ondo. Hala iragarri dute bi konpainieko har batean, eta bertan adierazi dutenez zibersekurtasunaren erronkak bizkortu egin dira maiztasunean, larritasunean eta nistasunean. Hori badakigu, bai. Ba hori da, akordioak zioko geita iru dolar eskudirutan ordaindu ondoren egingo da, mandiant Google Clouden taldeak sartuko da, duela 18 urte sortu ondoren. Gaur egun zibersekurtasun enpresa estatu batu erran irureuna holkulari eta zeiruen barkatu holkulari eta irureuna analista ditu. Googleen asmoa langile horiek integratzea eta mandianten plataforma bere sekurtasun katalogoan sartzea da. Bueno, ba Google esan genezake asko ziberseguroa dela orain. España Amazon tasa bat prestatzen ari da, zer da hau? Bai, Espainiako gobernua etxeko pakete entregak larrituko dituen zerga berri baten plana amaitzen ari da. Eta ideia horri, ba, Amazon tasa izena jarri diote. Erreforma fiskalaren hildo nagusiak marrasten dituen aditu taldeak proposamen bat aurkeztu dio María Jesús Montero gasu ministroari. Proposamen horretan merkataritza elektronikoko enpresak esezik paketeak etxean entregatzen dituen edonor ere sartzen da. Proposamen horren arabera, espazio publikoa okupatzeagatik kargagarria da etxean entregatzea, hau da beren ibilgailua kalean aparkatzen dituzten azken milako banatzaileen jarduera, beren ibilbide horrearen geldialdi bakoitza egiteko. Bartzenolako udala antzeko ideia bat lantzen ari zen, baina bazterketekin, alanola lau gurpil baino gutxiagoko ibilgailuetan etxeko entregak edo enpresen arteko paketeria. Neurri horri azken urteotan sortu den eztabaida batetik dator, kontsumitzailearentzat duen muturreko erosotasuna gustura onartu ondoren, gure ateetako ematearen kanpo efektuak agertzen hasi dira. Claro, kontua da furgoneta hoiek, Amazonen furgonetak, espazio publikoa okupatzen dutela. Bai. Claro, kontua da Amazon tasa deitu diotela, baina justo Amazon da gaur egun Espainian dagoen banaketa enpresarik handiena. Bai. Orduan, haiek... Horregatik dator izena. Haiek hartu dezakete ere gastu hau bai. Bezeroari isladatu gabe gutxi gora bera. Enpresa txikiagoak ziurrenik arazoa gehiago izango dituzte tasa hauek ordaintzen. Eta Correosek, ordainduko du Correosek. Correos? Hori... Paketeria hor... Hori galdera hona da, bai, paketeria egiten dutelako, baina paketeak normalean banatzen dituzte ez ibilgailuetan, baizik eta karritoetan. Oh. Ziurrenik ez dute tasa hau ordaindu beharko. Oda, Homer Simpson memea ikusiko dugu, karrito batean jarrita... paketeak banatuko ditut. Paketeak banatuko ditut. Paketeak banatuko ditut. Eta tasa ez ordaindu. Bitcoinen kutxezain automatikoak legezkan pokotzat jodituzte Erresuma Batuan. Bai, bai, Bitcoina eta kriptomoneten beste kutxezain automatiko batzuk, hau da, pertsonai kriptomonetak erosteko eta saltzeko aukera ematen dietenak, ba, legezkan pokoak dira Erresuma Batuan, Britania handiko finantzia eta jokabideen agintariak, ostiralean argitaratutako gutun baten arabera, gobernuko erregulatzaileak eskatuta daude kutxatzain automatiko kriptografiko hauek erabiltzen dela dirua garbitzeko. Beitu. Claro. Bilagatzen dituzu zure kasu honetan librak efektiboa, bai. Kripto txamponetan eta gero kutxasein batetik ateratzen duzu. Beitu, perfecto. Ba, ez dago argi Bitcoineko zenbat kutxasein automatiko egon daitezken martxan gaur egun Britania handian, baina Coin ATM Tracker Online arakatzaileak dio gaur egun 84 daudela Erresuma Batuan, webune berak 64.000 kutxasein automatiko kriptografiko baino gehiago zerrendatzen ditu. Estatu Batuetan bakarrik, ba, dasko, munduko zenbakirik handiena da, ikusiko dugu nola konpontzen duten hau? Claro, kontua da, zu kutxasein automatiko horretan, berez, bai, dirua jasotzen duzula, baina ez legalki zuzenean zure akontuan... Ez estatua kontrolatu alde, zaken claro, dirua. Hor dago gakoa. Hor dago gakoa eta gainera kutxasein automatiko horretan ez dizu zure kripto...
wallet hori eskatzen dizu, baina ez dizu eskatzen zure identifikazioa. Hori da. Suposatzen da, kripto wallet hori, kripto zorro hori, estatuei esan behar diete, bueno, tipo hau, ez dakit zenbat diru atera ditu. Mila libra hor sartu ditu kutxasain batean, eta hartu du bere ekibalentea bitcoinetan, baina ez dakigu norden. Eta claro, nordoa claro. Milioi librekin kaletik? San bezala, Britainia handiko finantza jokabideen agintaritzari ez dio grazia handirik egin, eta suposatzen dut ere Espainiako ogasunari mar de lo mismo. Titulol. Uste dut Borja, atalen zenbakia aldatu behar dugula. Hau da, berri azkarrak deitu behar diogu hau zer da. Atal honetan bakarri hau zer da. Eta titulol deitu ahalko genioke hau ze kontxo da. Saga berdinarekin jarraituz. Ba hori da, titulol, ni prinsipioz ezagutzen ez dudan berri bat, Borja aukeratu du, eta kontatuko dit, zergatik den, harritzeko berria. Ba behitu inigo, orain dela minutu batzu kontatu duzu Espainiako diru laguntzak, hor digitalizatzeko ez duzula oso ondo ulertu, zertarako den. Ez dut bat ere ulertu, baina bueno. Ba, basikoki, 3000 enpresa hoiei dirua emateko dirudi, baina bueno, ez nago oso zigur. Ba gauzak orain diko kerrago jarri aldira, kasu honetan. Bueno, espera. Binaz O'Domins, Georgia estatuan, Amerikako estatu batuetan bizi den pertsona batek, legez kanpo lortu zuen koronavirusagatik diru laguntzak emateko mailegu bat, eta zertan gastatu zuen? Ba, Pokemon Charizard erosteko txartel bat. Vale, oso ondo. Konkretuki, 57.000 dolar baino gehiago gastatu zuen Pokemon Charizard pertsonaia hori, eta orain 3 urteko kartzela zigorra ezarri diote. Ah, bueno, a ver, normala da, basikoki, esaten badiote pertsona ni, bueno, diru laguntzau bueltatu, eta bera esaten badu edaukat, ba, bueno, gauza hauek hartatzen dira, ez? Bai. Gero kontu zibili NFT-rekin horrelako gauza gertatzen direla. Bai, NFT-ekin ere, en fin. Ba bueno, oso ondo, ez eskatu COVID aurreko laguntzak txorradak erosteko, hori argi dago. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sareanzehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatzi diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Ba, onaino heldu da sarean zehar, hau berri txikiak, baina bueno, nahiko interesgarriak izan dituen programa. Eskerrik asko Borja Arbosa berri hoiek ekartzeagatik. Eskerrik asko Inigo, eta entzule guztioi, ba, urrengo programan entzungo gara berriro. Hori da, eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egonderako, eta baita ere irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei programa honen emisioa posible egiteagatik. Bi aste barru berriz egongo gara hemen, sarean zearen sek bat kostatzen ari zait bukaera hau egiten, baina ja bukatzear dago programa, orduan bukatuko dugu bukaerarekin. Eskerrak emanez, programa hau entzuteagatik, eta bi aste barru gehiago. Agur!